Grabatzen ari garen unean goizeko 11 eta 5 diren honetan, atzo Mungian Altunak eta Zabalak jokatu zuten lauterdiko San Fermin torneoko final laurdenetako asperen adarreko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Ezustekoa eman zuen Javi Zabalak, Jokin Altuna zen favorito nabarmen xamarra gainera, baina Logroñoarrak epika egin ostean 22 menderatu zuen amezketarra. Gogoratuko dugu, Altunak lehen partida zuela atzokoa San Fermin torneoan, Zabalak berriz, aurrekoan Dario menderatu behar izan zuen, seguran 22 erraz irabazi zion Ezkareitarrari. Partida egia esan Altunarentzat oso ongi hasi zen, batez ere bizi ikusi genuen amezketarra erritmoari dagokionez, eta Javi Zabala berriz ez genuen gaizki ikusten, kantxan ongi kokatua zegoen, egia da pare bat opari edo egin zituela, eta hasieran bana joan baziren ere gero Jokin apur bat joan egin zela, 10-4 aurrera duzen amezketarra, egia esan lehenengo zatian ezin hobe jokatu zuen eta partida hautsia zegoela zirudien, normalean behintzat Jokin Altunak alako abantaia hartu ohi duenean oso zaila izan ohi da horri buelta ematea, eta Javi Zabalari gainera askotan ikusi diogu, ezta, behar bada partidan apur bat atzetik hasi ohi denean eta mentalki euste hori kosta egin ohi zaio, baina atzokoan etzen alakori gertatu eta 10 berdindu zuen bapatean. Sakeari egia esan etekin handia atera zion, behar bada ez zituen tanto asko egin sakez zuzenean, baina bigarren pilotaka da hori egokia etortzeko eta oso sake onak egin zituen, ia denak ezker horman sartuta opari batzuk ere, eta horren ondorioz 12 eta 11 iritsi zen lehen etenaldira aurretik. Inor gutxik espero zuen norgehiagokaren gidoi hori, baina bapatean Altuna jaitsi egin zen, bai abiaduraz, bai moralki ere aurpegiz ez genuen ongi ikusten amezketarra, eta hori bikain baliatu zuen Javi Zabalak. Gerora oso berdindua joan zen, bigarren zatia, bai tanto bat Jokinek egiten zuen, bestea Zabalak, baina egia da bizitasunari eta zegokionez Javi Zabala askoz hobeto, askoz egonkorrago ikusten genuela kantxan, eta Jokin berriz askoz ere gehiago sufritzen, batez ere defentsan eta normalean ongi eraman ohi dituen pilotak txapapera joan zitzaizkion batzuk, beste batzuk txapara, erasoan ere kamutsantzean ikusi genuen, eta bigarren etenaldira 18 eta 17 iritsi ziren, hor ere Javi Zabala aurretik iritsi zen, hala ere hor 16 eta 15 joan zen Jokin aurretik, eta hor ere une kritikoa izan zuen Zabalak, ikusi bai genuen zaiena behar bada egina zuela Logroñoarrak, baina gero Jokin Altunaren aurka partidak itxi egin behar izaten dira, gainera etzen bat ere testu inguru erraza Javi Zabalaren ere opari asko egin zituen, bueno, asko edo opari batzuk behintzat, eta badakigu Jokin Altunaren aurka askotan opariak larrutik ordaindu ohi direla. Eta gero hemen egon zen norgehiagokaren gako nagusia, 20 eta 17 jarri zen Javi Zabala aurretik, hor Jokin Altunak kontrakantxatik txapapera bota zuen pilota, eta pilotari kolpea tira ostean erori egin zen amezkedarra, irriste egin zuen, hor gorputzeko zenbait atal ederki behartu zituen, Txema Urrutia medikuak berehalakoan hartatu zuen, berehala joan zen kontrakantxara medikua, eta hasiera batean galdera batzuk egin ostean eta aldageletarako bidea hartu zuten, aldageletan demora luzez egon ziren, eta hemen nik uste neurri batzuk edo hartu beharko lirakeela. Egia da, medikuek noski bere lana egin beharra daukate, bai edo bai profesionalki, nola ez, pilotaria ongi dagoela ikusi arte edo dena ondo aztertu arte ezin dute pilotaria kantxara bidali, baina egia da hor arriskua egon zela Jokin Altuna ongi atera izan balitz, behar bada Javi Zabalari Javi Zabalaren ere etzen testu inguru erraza, lehen esan dugun bezala,
hor eutsi egin behar zion mentalki batez ere partidari, partidan sartuta mantendu, hor aritu zen sakeak ateratzen eta abar, baina azkenerako etzen bueltarik izan, Jokin Altuna kantxaratu zen, baina nik uste ala moduz gaur oraindik ere mina izango du, eta teorian Irunen jokatzekoa da gaur arratsaldean, beraz ikusiko dugu partida hori jokatuko ote duen edo ez, eta esan meritu handiko partida atera zuen Javi Zabalak 22 eta 17 irabazi ostean, esan partida bikaina jokatu zuen Logroñoarrak, azkenerako izar handi bati bai buruzburu eta bai lauterdian irabazteko gai izan da, kasu honetan buruzburu soilik, lauterdian markatu, eta nori eta espezialista handienari, eta beraz datorren ostiralean Donostiako Atano 3. jokatuko diren bi finalerdiak zehaztuta geratu ziren atzo, batetik Artolak eta Peña jokatuko dute Baikoren adarrekoa, Peio Etxeberriak eta Zabalak berriz Asperen adarrekoa. Zabalak 22, Altunak 17, Mungian.